Arratsaldeon berriz ere pilota zaleok, Agoizko toki eder pilota lekutik, arratsaldeko 6ak eta 2 minutuan edo hasi gara, baina partida hasi bezain pronto seinalearekin arazoak izan ditugu, eta horrek ez digu emisio hori eusten bat ere lagundu, eta azkenerako konpondu ditugu arazoak. Partidaren hasieran etenda konexio eta behar bada markagailuaren gorabeherak eta aipatzen hasi aitzin komenigarria litzateke partidak hasieratik zer nolako bilakabidea izan duen azaltzea. Bat eta hutsa hasi dira Aiesa eta Crespo aurretik, gero bana egin dute, ordutik 5 eta 1 jarri dira aurretik Gomez eta Sagardui, 10 eta 4 ere izan dira, 13 eta 5 ere bai, eta orain 16 eta 6 dugu markagailua. 6 tanto dituzte eginak gorriek, eta orain txelortu dute 17garrena Martak egin duen sakearen bitartez. Gomezek eta Sagarduik urdinez ari direnek alegia. Martari da izaten, partidako protagonista nagusia, dejadazte 4 tanto egin ditu, sakez dausi izan du 3garrena, eta atzean beste bat ere badu, tanto bakarra galdu du, eta gorriak dabiltza behar bada jokoan sartu ezin da hasieran Malen Aiesari etorri zaizkio zenbait aukera, baina geroztik Marta Gomezen joko holdeak ez dio bat ere utzi. Ez dio bat ere aukerarik eman, eta hortaz jokaldiak egiten ere ez dio utzi beste tanto bat jokoan, 17 eta 6 esan bezala markagailuan. Alize Sagarduik Antxaren artila, Malen bere tokitik atera arazi asmoz, Estoarrak jaso, Alizek berriz ere bien tartera, Crespok eraman, eta gero Gomezek Zafraldia atzera. Mariak jaso, eta baztertu gainera, eskuinez atera Martak, eta gero ezkerrez luze atzera Malen Aiesak berak. Sagardu ikatzera eta ezkerrera, gaizto doa baina jaso Maria Crespok, Martak zabalera, airez sartuko da Malen. Orain ere moztu Martak, gaiztotu eta tanto horren ikuste eramatera baino zerbait gehiago egitera ere joan ote den, ausartu ote den Malen, baina azkenerako pilota baztertu zaio eta irekitzen hasiagatik ere behar bezala txapa gainera irekitzerik ez du izan. 18 eta 6, 3garren aldiz etorri dira, atxeden setera gorriak, eta partida guztia hartzen ari den bidetik doa bukaera hau ere. Marta Gomez agintari eta tantoak bukatzen oso inspiratuta, eta gorriak defentsalanean une oro eta erasora pasatzeko inolako aukerarik gabe, etzaile bat ere etorri Martak erakutsi duen joko oldarkorragatik. Dejadaz 5 egin ditu, sakez beste 3 ere baditu, eta atzean bukatutako bat ere izan du. Alizek pilota irekita partidaren hastapen aldean tanto bat ere egin du, eta baita gorriek ere, baina bakan batzuk besterik ez dira izan. Malenek 2, bana irekita eta sakez, eta beste 2, Maria Crespok bat atzean jarria eta bestea pilota zabaleraturik lortu duena. 18 eta 6, sake luzea jarri du, baina ezkerrez ez dino bezentzun dio Maria Crespok, eta gero Alize Sagarduik 2garren sake bat jarri dio Martari ez Mariari, Martarenaren ondoren. Martak berak oraingoan jokaldia egin du, baina ez du eraginkortasunik izan, eta nik uste egindako jokaldiaz kexu zela egin duen Keinoarengatik, eskuekin egin duen Keinoarengatik. Malenek orain izan dezake aukera, luze jarri, kontrakantxatik bildu eta bien zartera pilota bideratu Martak, eta gero Maria gatzera, baita Alizek ere lautartitik sartuko da Maria Crespo, gantxaren artitik Alize, luze, eta ezkerrera gaizto joan daiteke, baina bikaina atera du, eta gainera darra eman dio Martak jaitsi, Malenek jaso, Alize gatzera, Maria ezkerret sartu da, eta pilota atzean jarri Martari aukerarik etorretzekion. Alizek atzera luze, 5etik Crespok jaso, etzen bat ere pilota xamurra, berriz ere bien tartera moztu nahi hanketara. Malen deseroso
sentiarazte aldera, berriz ere beste sake bat luze atze aldera Crespok jaso, eta Martari aukerak itetu, ginen tartera luze eta indar handiarekin Alizek, Mariak eutsi eta eman, bere tokitik atera du Marta, baina gero bezain pronto etorri da berriz ere oiduen tokira aurre aldera, eta hor pilota erori egin zaio Maria Crespori behar ematera joateko intentzio ere izango zuen, aurrera etorri da eta hor nik uste indar handiz askatu duela besoa, eta azkenean ziola behar besteko norabiderik aurkitu pilotaka da horri eskuan indarrez sartua izan bada ere, 19-6. Mariak galdu duen lehendabiziko pilota dau, arazo teknikoak izan ditugun bitartean estatistikak hiltzen ezin izan dugu aritu, eta behar bada lehen partida honetako datuak ere ez dira oso fidagarriak izango. Nola nahi ere den, estatistika ez zaratago emaitzak inporta du hemen, eta badirudi 26 doazela eta ez zeren okerrik ez dela behintzat Marta Gomezek eta Alize Sagardui lortuko dutela garaipena, eta baita txapelketan beste puntu bat ere, igandean seguran izan ginenean esan genizuen, gaurko partidaren emaitzaren baitan erabakita gerazitekeela hemendik hilabetera Iruñea jokatuko den finala, eta Marta eta Alize lider ziren, gaur garaipena beharrezkoa dute La Madridek eta Perezek, gaur Aiesa eta Crespo horitu garren gora ezagun La Madrid Perez dela bigote titularra, eta gauzak zain izango dituzte beraz, Marta eta Alize egoera hobean dira sailkapenean, eta beraz gaurkoa galduta ere helukete finalerako txartel hori arriskuan, baina gaurko puntuarekin urrats handia emango lukete martxoaren 29ko final handi horretara begira. 7 eta 20 dejada egiten hasi da Marta, baina azkenean txapazpira joan zaio pilota, eta huraxe izan da berak partida honetan galdu duen bigarren pilota neure kontuen arabera, eta beste tanto bat dago jokoan. Malen sartuko da, txokoan Arroxa Marrutzi, baina azkenean Marta berant abiatu da, eta iristeko denborarik ez dio eman, 8. lortu du beraz, Aiesa Crespo bigoteak, hor zabalean zen Marta, eta txoko alderan zabiatzen hasi da, saialdia egin du pilotara iristeko, baina gaiztotu egin zaio eta iristeko denborarik ez du izan. Jadak hartu duen efektu onaren ondorioz, eta hori sakatzera doan pilotari zestoarraren Malen Aiesaren meritua da inondik inora. Pilota biziki zaila jarri baiti aurkariei, zail eta horretaz gain baita eraman gaitzere, Marta aleginduagatik eraman ezin da geratu baita pilota hura. 8 eta 20 beraz, eta beste tanto bat jokoan, oraintxe behar lukete tanto sorta bat, eta berriz ere partidaratu Malenek eta Mariak, ezin esan daiteke maila txarra, joko maila txarra erakusten ari direnik, behar bada partidaren titular azkar bat ematen hasi beharko bagenu esango genuke Marta ari dela lauretan gehien nabarmentzen, eta berak utzi duela partidaren hasieratik lehen erdira arte jokozkanpo bereziki Malen Aiesa, eta orain ari dira izaten aukera ugari aurrera egin, eta behar bada baita tantoak lortzeko ere, azken hirurak 20 eta 7kotik 20 eta 9kora bitartekoak segidan egin dituzte, sake gaizto bat hau ere, eta 10. beraz bikote gorriarentzat, hasieran ere aldako sake bat hiltzatu du ezkerparetan, eta hori ere Alize Sagarduiren erantzunik gabe geratu da, eta halaxe geratu den erantzunik ukan gabe, eta beraz tanto eman dien Malenen bigarren sakea, horriei bigarrenez tanto eman dien Malenen sakea, eta kontua kontu 10 eta 20 ziren, baina hor eskuan ez du pilota behar bezala sartu, ez du bat ere gozatu Malen Aiesak, eta azkenean esku horpoarekin edo joko zuen, eta ezin izan du
txapa gainerainoko biderik egin pilotaka da horrek, 21-10, azken sakea izango da Marta Gomezentzat, oraintxe aldatu dute pilota eta behar bada Martaren sakeak zarnolakoak izan hori diren kontuan hartuta biziago baten bilea joko zuten saskira. Azpitik eta gaiztu ezkerparetara, Maria Crespok doi jaso, kantxaren erdialdean jokaldia eta alakoxe beste bat egin erantzun nahi izan dio Malen Aiesak, baina ezin izan du 22-10 amaitu da gaurko lehen partida eta puntua lortu dutela kontuan hartuta urrats handi egingo dute sailkapenean, lehendik ere buruz ari naizen arren esango nuke lider zirela Marta eta Alize eta gaurko garaipenak are liderrago egin ditu eta ez dakite hala den, baina biharko jaialdiaren atarian saiatuko gatzaizkizue sailkapenaren nondik norakoak ematen eta finala honezkero sailkapen ligaxak falta dituen azken partidak aintzat hartu gabe zehaztuta geratu den esaten 22-10 urrats handia esan bezala sailkapenean Martarentzat eta Alizerentzat eta gaur ere nagusi izan dira inolako ezbairik gabe, gorriak bukaeran suspertu dira zertxo bait behar bada, baina jada berandu egiten markagailuan oso baitziren aurretik Marta eta Alize eta bukaera aldean egindako pare bat akatzen ondorioz 22-garrenera ere iristea lortu dute. Urdinez gaur elastiko eta gerriko urdina soinean zeramatela jardun dutenek 22-10 azken emaitza. Estatistikak azkar errepasatuko ditugu, baina berriz ere aipatuko dugu, behar bada ez direla onenak izango, arazo teknikoak izan ditugun bitartean ez dugulako estatistikak biltzeko tarterik izan. Malenek neure kontuen arabera 3 tanto amaitu ditu, bana irekita sakez eta tejadaz, 2 izan ditu amaitu da Maria Crespok, bat atzean eta bestea pilota zabalduta. Martak egin du gehien eta gutxien ere bera galdu du, ez gutxien Alize galdu du. Ejadaz 5 egin ditu, atzean beste bat ere bai eta sakez 3 utzi dizkigu, orotara 9 izan dira eta galdutako 2 pilota izan ditu eta Alize izan da laukotean tantorik amaitu gabe, tantorik pilotari galdu gabe partida amaitu duen bakarra eta atzean pilota zabalduta tanto bat amaitza ere lortu du, 26 minutu eta 9 segundu irandu partidak eta azken emaitza 22-10 izan da. Gomez sagartu bigotearen alde eta bihar jokatuko dute berriz ere Tolosan promozio mailan La Madrizek eta Perezek. Bihar bietako bat ere ez da izango, bihar La Madrid eta Perez dira ari izatekoak, baina berriz ere Maria Crespok jokatuko du, orduan aurreko kuadroetan Alejandra Perez Errioxarra lagunduela sailkapenean oraingoz okertpanaiz azken postuan diren Iri Arteren eta Janire Sotinen aurka eta bihar bere biziko garrantzia du puntu horrek gaur galdu duen bigotearen zat, okertpanaiz eta pilotariek berek esan da aukerari gabe direlako sailkapenean kontuak zuzen atera daldin baditugu behintzat Iri Arte eta Sote jalere bihar jaialdia hasi aurretik saiatuko gara anabasa guztia zuzentzen eta datuak behar bezala ematen gaur arazo teknikoak direla eta sailkapenak kargatzeko aukerarik ere ez baitugu izango. Hau esan da gaurko partida nagusian, binakako txapelketa nagusiari dagokion norgehiago sartuko gara jarraian eta honetan gaur izariko dira Gera Iturriaga Leitzarra eta Han Mendiburu Uartearra, joan den astera arte 3. Postuan zirela esango nuke eta asteburu honetan liderrek duten partidako burua baino handiago izango dute jokatuta. Elkarren segidan 3 egunetan hemen agoitzen bihar Tolosan eta Etzeizumarragan 3 partida jokatu beharko baitituzte eta horrek esan nahi du. Zazpirekin ezazik 8 partida jokatuta ere jarriko dira igande eguerdirako, beraz igandetik aurrera jada eta
bihar bertan ere luzera gabe hasi ahal izango dugu konklusioak ateratzen, eta behar bada sailkapena zertan den bikote gehienek partidako purubera jokatuta dutenean gauzak garbiago esaten. Aste gutxi falta zaizkio ligaskari, honez gain beste 2 falta dira, asteburu honetan 3 izango ditugu. Gaurtik atzira bitartean, datorren astean ere beste 3, eta azkeneko 2 faltako zaizkio hemendik aste bira ligaskari, eta partida guztietan puntu garrantzitsuak izango dira jokoan. Eta gaur horietako bat, lehengo astean Maiabian jokatu zuten Leire Oskozek eta Naroa Agirrek, eta 22 eta 18 galdu zuten oker ez banago Ainhoa Ruiz de Infanteren eta Oiana Orbegozoren aurka. Lehen itzulian lanak eman zizkieten Gerari eta Aneri, igandeko segurako emisioan aipatu zigun Gerak, gogoan zuela partida hori zestuako Gurutzeaga pilotalekuan jokatu zela, eta eurek irabaziarren lanak izan zituztela Oskoz eta Agirre mendean hartzeko, eta gaur ere igandean aipatu genuenaren bidetik partida gogorra izatea espero dugu, eta bada pilotariek maila ona ematen duten, naiz eta jakin badakigun zer nolako egoera bizitzen ari garen kontuan hartuta ez dela bat ere erraza gaurren ona lanera etortzea, ez pilotari gisa eta bestela ere ez guztiok abailuta gaude, baina ahal dugu gara onak bakoitzari dagokion zereginetik ahalik eta ondoen betetzen, eta pilotariak baita zaleak gozarazten ere. Hauxe beraz gaurko partida nagusia, gorriz esan bezala Jera Iturriagaketan Mendiburuk jokatuko dute, eta Urdinez aurkari. Leire Oskozetan Naroa Agirre izango dituzte, berehala izango gara goizko toki edar pilotalekutik. Gaurko partida nagusiak emango diguna hasieratik kontatzeko gertu oraintxe arte pilotazaleok.
Arratsaldean berriz ere pilotazaleok Agoizko toki edar pilotalekutik. Hasi aurretik, hasierako bideoan lehendabiziko zatian moztu aurretik izan dugun emisio tarte labur hartan aipatu ditugunak berriz ere aipatuko ditugu. Inork ezpaldin badaki jakinaren gainean egon dadin, edabideetan asteazken eguerdian zabaltzen hasi zen berria. Nik uste denok jakingo duzuela zein den, pilotazale izan zeinez arrabo txandia izan baitu komunikabideetan eta ez da gutxiagorako. Asteazken goizaldean eman baitzuen azken arnasa klubaren sortzaileetako batek, Naroa Elizalde Etxekoloneak, eta ordutik aurrera lur jota daude denok. Ez genuen espero, baina azkar joango zenik gau guztia, igande arratsaldeko segurako jaialdiko elkarrizketetan animo mezuak bidalizizkion Naroari Maili Barrogalek, eta orduan jakinarazi ziguten larri zela, baina halere larritasunak zen espero izatekoa. Lau egunen buruan azken arnasa emango zuenik, eta hori dela eta guztiok ondoratuta gaude, eta ez da bat ere erraza izaten ari gaur hona etorri, eta hemen bateko eta besteko lanetan aritzea. Pilotariak betidanik eta hasieratik izan dira hemen profesional, eta eurei dagokien bide beretik jarraituko dute gaur mailarik onena ematen, baina ez da inondik inora lan erraza ulertuko duzuen bezala. Hasi aurretik minutuko isilunea izan da toki eder pilotaleku honetan Naroa Etxekolonearen alde, eta horrez gain elastikoetan ikusiko duzuen bezala xingola beltzak dituzte pilotariek, eta baita guk geuk ere, oraindik kirol jartzea ez dut erantzi gorriek, ezan hemen diutuk eta ez tailera iturriak ere, baina hortxe kolkoan paparrean ikusiko dizkiezu pilotariei xingola beltzak. Promozio mailako lau pilotariak ere alaxe aritu dira, eta baita nola ez lehendabiziko mailako hauek ere. Kolore aldetik, kolore elastiko zuriarekin jokatzen ari direnez behar bada xingola beltza antzemangarriagoa da promozio mailako elastikoetan, baina hortxe adoseko logoaren azpian du jarria Naroa Agirrek, eta baita Leire Oskozek ere, eta alatxu dute Jera Iturriagak eta Anne Mendiburuk, eta hemendik aurrerako jaialdietan ez zaio omenaldirik egingo Naroa Etxekoloneari. Asteazken eguerdian ados pilotak kaleratu zuen prentsagoarrean azkar nik uste argi xamar adierazti genuela txapelketan beragatik ari garela jokatzen, eta karteletan abendutik ona jaialdi guztietan izan dugula bere irudia presente, eta omenaldia finalekin batera egingo zaio, promozio naiz lehen mailako finalekin batera egingo zaio, ondoko hilaren martxoaren 29 final egunean. Horrez gain, ados pilotaren jarraitzaile Fidelak baldin bazarete jakingo duzu pilotari izatea zelanda Sunbilean eskatxikiekin zabaldutako lehen eskolan entrenamenduak gidatzen eta laguntzaile ere izan zutela hainbat neskak, eta beraz ados pilotan dabilen orok gehiago edo gutxiago ezagutuko dugu Naroa, eta benetan atxekabe handia hartu genuen asteazken eguerdian heriotzaren berri izan genuenean. Eta hemendik hasieran aipatu dugun bezala besarkada eta dolumin sentituenak Elizalde Etxekolonea tarrei, eta animo ugari edo zartarako badakizue ados pilota non dagoen laguntzeko gertu. Eta hau esan da sargaitezen gaurko bigarren eta azken partidan, jaialdiko partida nagusian, maila nagusiari dagokio bigarren norgehiago hau, zeinetan Gorriz Jera Iturriagak eta Anne Mendiburuk jokatuko duten urdinez aurkari Leire Oskoz eta Naroa Agirre izango dituzte. Lehen partidako, lehen itzuliko partidaren referentzia ere eman adizuegu, emaitza zehatza orain ez dut gogoan, zestoan jokatu zen urtarrilaren hasieran, eta hor Jeraketanek lortu zuten garaipena Leireren eta Naroaren aurka, baina lan handiak eman zizkieten, eta atzera gabe zarnolako bikote sendoa den konturatzeko lehengo hasteko, lehengo larun bateko partidara jotzea besterik ez duguan. Ainhoa Ruiz Infantek eta Oiana Orbegozok irabazi zieten, 22 eta
hemen zortzioko respaldima naiz eta han eskura izan zuten garaipena eta lan handiak eman zizkieten, beraz badakigu zer nolako bikotea den Osko Zagirre, lehiakorra eta biziki sendoa, bat ere pitzadurarik ez duena eta egunero partida oro kantxara datozenean aurkariei lanak gogotik emateko gertu daudela. Leon Castilloak kolore gorria gertu du eta beraz Piera Iturriagarena izango da partida nagusiari hasiera emango dion. Sakea badator, korrika txikian pilotari boteak eragiten ari zaizkiola Leitzarra sakera eta eman dio hasiera partidari, gainera etorri zaio Naroari sakea, baina seiterditik bueltatzeko ez du aparteko arazorik izan. Kantxaren erdira pilota Mendiburuk, espero baino ibili laburrago egin du Zolan, baina prest dagoen Naroa Agirre zestoarra eta ondo jaso du. Beste sake bat hau ere eramana, eta Jerak ere gauza bera egin arazi nahi dio Naroa Agirreri, atzetik sufri dezan. Nahiko dute gorriek eta Leirek aukera gutxi izatea aurreko kuadroetan badakigulako biziki dela trebea eta ez duela askorik behar jokaldiak amaitzen hasteko. Piera Iturriagak saketik egin dezaken behar bada eta aurrean aukera garbirik geratzekotan ere badakigu sartu zalea eta jokaldiak egin zalea badela. Oraintxe egin duenaren antzera zabaletik pilota biltzera bakarrik ez du joan nahi izan, jokaldia egiteko aukera ezor zekiokeela ere pasazaio burutik eta bere burua lurrera botata eta ia belauniko dejada dotorea egin du Zabalaldean, lehen da biziko tantoa beraz Iturriaga Mendiburu bikotearentzat. Ez zen bat ere erraza alako jokaldi bat egitea eta hortaz aitortu behartzaio meritu aurrelari Leitzarrari jokaldia egitera ausartu izanagatik bakarrik. Hor defentsarako pilota baitzen erasora jotzeko baino gehiago, baina oraintxe aipatu berri dugunaren aritik ez du askorik behar Jerak erasora jotzeko eta azkenengo jokaldi hori izan dugu horren froga garbia. Sake luzea jarri du kantxaren erdialdera Leitzarrak berak eta Naroa Agirrek eusterik ez dio izan sake horri goiko ezkerparetako goiko lasteiran jo baitu pilotak, epaileak zuzen adierazi duen legez. Bi eta huts beraz. Eta berriz ere sakera dator aurrelari Leitzarra, hau ere txostaren bila joandako sakea izan da eta pilota erdira ere atera da, baina aurrera etorri eta eramateko ez du arazorik izan Naroa Agirrek. Beste pilotaka da zamazko bat Mendiburuk, orain ere luze ibili du pilota atzean jartzea erabaki duenean, Naroa geutxi eta beste sake bat atzera Piera Iturriagak, partidaren hasieratik zetzaio bat ere aukera garbilik etorri Leire Oskozi ezpada Zabalean tanto amaitzen ahal egin duten jokaldi hura, zainari Jerak dejadarekin, Zabaletik egindako dejadarekin erantzun dion. Baina ikusten ari gara hasieratik zein den gorrien asmoa jokoa atzean kargatzea eta Naroa lanez ongi kargatzea. Eta Leireri aurrean aukerarik etorreztakion ahal egintzea. Oraintxe izan dezake aukera bat Zabalera, barruan da pilota eta kontrakantxatik bildu behar izango duanek, eraman. Unpagoran irekitzen hasi da Leire, baina txapazpira joan zaio. 3 eta huts orain ere Unpagorrako jarrera hartan erbabetzen jokaldi molderik errazena, bebetik sartu da eta indartxu bideratuagatik ere indar guztia txapazpian geratu zaio lantzeko aurrelariari. 3 eta huts gorriak aurretik dira markagailuan. Partidako laugarren tantoa da jokoan ikusten ari garena. Naroak luze ibili du pilota eta orain has daitezke behar bada markagailuan nagusitzen beste zafraldi bat 3 erditik
lauterdi ingurura, bosteterditik eskuina zeutxi eta Leireri sartzeko aukera kendu gainera Anek hau baztertu egin du Naroak, Anek jaso eta oraingoan jaitsi, gainera etorri zaio joiari jasotzeko arazorik izan ez arren, boleaz sartu da Ane defentsa lanetan eta orain bien tartera, biak ezarian geratu dira, zeinek sartu behar zuen etzekitela ez batak ez besteak eta gero Mendiburuk paratu du atzean pilota. Ezkerrera arrimatu, baina Naroak jaso bien tartera gero Jera Iturriagak makurtuta eutxi eta pilotari altuera ematearen poderioz Jerari sartzeko aukera kendu Naroak, gero Anek berak hartu du aginte makila eta Leire oskoz aterarazi du bere ohiko aurrealdeko kokalekutik, orain bera ari da gintzen tantoaren hasieran ez bezala eta partidaren hasierak hartu duen joerari jarraiki. Leirek bien tartera, gaizto joan daiteke. Txoste egin dio pilotakanari eta makurtuta egin du da eramaten, baina altxatzeko tarterik ez du izan horria. Belauniko jo behar izan du oso jarrera behartuan eta etzen lan egiteko erarik errazena atzelari uartearrarentzat eta eramateko aukerarik gabe geratu da, bat eta hiru, lehendabiziko tantoa egin du bikote urdinak eta tanto egitearekin batera segituan jo dute Carlos Sola epailearen saskira, eurei komenigarriagoa izan dakieken pilota bat apartatu asmoz. Atera du sakea Leire Oskozek, ezker paretara bildu, Mendiburuk ezkerrez jaso eta Oskozti sartzeko aukera kendu gainera bien tartera Naroak, Anek eraman eta orain Oskozek izango zuen aukera behar bada, baina azkenerako gaiztotu egin zaio eta Ane hasi da berriz ere jokoan nagusi izaten beste zafraldi luze bat, atzetik aurrera etorrita lauterditik, bost ingurura ezkerrez bikain atera du. Pilota hori ezker paretatik Naro Agirrek beste pilotaka da luze bat, baina hau ezker paretarik aurkitu ez duena. Baztertu egin zaio pilota Oskozi, baina atera du. Jerak jokaldi hanketara bideratu nahi izan diona. Leirek jaso eta gero Anek bien tarterako pilota luze-luze, gorputzera bideratzeko intentzioa izango zuena Apika. Atzetik aurrerako bide egin du ostera ere Anek eta luze-luze gerria sartu eta pilota gibelean jarri, are atzerago orain Naro Agirrek eta hau ere baztertua, bikain atera du ezkerrez. Ane Mendiburu aurrera dator Naroa eta pilota jaitsi. Ezkinera bainerak oso gaizto zijoan Naroak egin mozketa eta horren antzunik gabe geratu da, indar handiak txertatu dio atzetik eta etzen bat ere erraza lurretik jasotzea ahaleginak eta bi Iturriagak eginagatik ere 2 eta 3 eta partida hau berriz ere estutu da, hasieran 3 eta hutseko partzial laburrarekin aurretik jarri dira gorriek, baina 1 eta 3ko egin eta pilota aldaketarekin batera partidan sartu dira Oskoz eta Agirre eta jada partidaren hasierako tantoek erakutsi ez digutena bezalako ari da izaten partidaren dinamika. Gehien bat hasieran Iturriaga eta Mendiburu izan dira erasoan eta defentsa lanean geratu behar izan dute aurrerako eta erasorako aukera askorik gabe Leire Oskozek eta Naro Agirrek, eta orain partidaren dinamika badirudi aldatu dela. Aurreko tantoan bibikotek izan dute aukeratxoren bat tantoa bukatzeko. Han Mendiburu izan da pilota gehien astindu duena, baina gero urdinek erasorako aukera izan dutenean ordutik aurrera tantoa euren aldera joan da eta azkenean Naroak urrundik moztutako pilotaren bidez tantoa lortu dute eta orain ere badirudi Oskoz Agirre bikotea dela markagailuan jokoari dagokionez behintzat agintzen ari dena. Pilota zabalean utzi du Leire Oskozek eta tanto bigaina lortu du, hor punpagoran sartu da Mendiburu eta doido iritsi da pilota frontisera. Azkenean hor alako pilotak arriskutsu ere gerta daitezke, batzuetan boteari
jarraitzen ez pazaio akaso araztoren bat ere izan dezakeelako bote horren osteko efektu ezoiko traketxean pilotariak, baina prestaturik harrapatu du erantzun larri horrek Leire Oskoz eta pilota zabalduta. Tanto polita lortu du Irunakoa, markagailuan Irunakoa txertarazi duena. Eta orain beste sake bat ateratzera etorri da. Lantzeko aurrelaria bostaterditik erantzun eta Oskoz izan jartzeko aukera kendu. Han hemen diguruk naroak atzera eta baita hanek ere atzelariak ari dira orain lanean aurrelariei jokaldietarako aukerarik eman gabe. Luze iruterditik iruterdi lau ingurura hanek eta baita laburrago naroak berak ere atzera etorri da jera. Uarte Arrari, atzelari Uarte Arrari pilota txar bat kentzearen eta pilota txarra kentzeaz gain berak ere alakoxea zaila eta eramateko lanak ekarriko zizkiona jarri dio Naro Agirreri horrezkarparetan hiltzatu duenean, eramateko ahalegin egin du, baina ezin izan du jaso. 4-3 partidan bigarren aldiz jarri dira aurretik Iturriaga eta Mendiburu, jerak atzean egin duen tanto honen bidez, pilota gaizto haren bidez. 4-3 eta berriz ere okerrezpa naiz material aldaketa izan da eta hau lurretik bertatik ateratzen duen abiadura eta gatza kontuan hartuta ikus daiteke begibistakoa denez gorriena dela eta horre jera preste honagatik ere efektu arraro bat hartu du pilotak, behar bezala jo ez izanaren ondorioz hain segur eta ezin izan du jaso bien tartera hor gainera ere torriko zitzaien pixka bat eta azkenean koordinatu gabe jo behar izan du kolpea aldez edo moldez ahal izan duen gizan. Launa beraz markagailuan, Leire Oskozena izango da ondorengo sakea. Atera du eta gaizto jarri, bosteterditik makurtuta hanek ezkerrez jaso. Eta Leireri sartzeko aukera kendu gainera. Jerak moztu, Leirek jaso eta orain bipar eta Jerak iritsiko da Leire. Zabalean jokaldia bertan da han hemen diburu atzera eta azkenean abiadura ez altuera handiegirik eman ezpadio ere aurkariei pilota buruz gain pasatzeko lain izan da pilotaka da hori, hor Zabalean eraman egin du aurreko pilota Leire Oskozek, baina neri agoko zulokoa geratu zaio eta pilota atzean jartzea ez du zalantza egin eta hala lortu dute tantoa Iturriagak eta biek 5-4 markagailuan, hanek amaitu duen lehen da biziko tantoa. Atera du sakea Leitzako aurrelariak, 5-erditik eskuinez jaso eta Jerari etorzekioken aukera deusestatu dio Naroak, beste zafraldi luze bat, atzetik ari behar, baina jaso eta berriz ere 6 ingurutik, 3-4 ingurura hurbildu da, orain aurrerago datorrenean hemen diguru eta 2 erditik atzera luze 4 inguruan pilota jarri duen arte ezkerrez Naroak altxa, bien tartera indartxu eta abiadura handiarekin moztu du Jerak eta baita tantoa lortu ere 6-4, beste jokaldi garbi bat eta aurreko partidetan egin duen bezala eta bere pilotari ezaugarriak zein diren kontuan hartuta jakin badakigunez abiaduraren bidez moztu ohi du aurkarien bolada ona edo mozten saiatzen da behintzat aurkarien bolada ona eta abiadura emate hutsa bada normalean tanto emateko baliabideetako bat Jera Iturriagarentzat eta azken hartan horixe lortu du eta gero gainera etorri zaio azkenengo sakean Naro Agirreri eta behar bezala bueltatzerik ez du izan, 7-4 beraz Iturriaga Mendiburu bikotea aurretik eta partida lehen da biziko zetetea erabaki du Oskoz Agirre bikoteak, botillero lanetan Ismael Oskoz, Leireren aita ari da alabarekin eta Naro Agirrerekin eta bat ere botillerori gabe diardute Jerak eta hanek 7-4 ez da partida eteteko garaitxarra, orain arte ez bezala beste bide bat hartzen hasia baita partida
Ieraren jokoari esker, bitanto egin dituzte oso denbora tarte laburrean, bata 6 eta laukoa eman diona, bikote gorriari 6 eta laukoa eman diona moztuta, eta azpigarrena Naro Agirreri gainera bideratutako sake baten bitartez, eta horrek esan nahi du bi tanto oso denbora tarte laburrean eta pilotakada gutxirekin erabaki dela, bereziki azkena izan da. Guztietan laburrena, pilotakada bakarraren ostean joan baita Iturriagaren eta Mendibururen aldera, baina partidatik ies egin ez diezaieten garai honean eskatutako atsedenaldia izan dela esango nuke Oskoztarrek, eta Naro Agirrek hartu duten partidako lehen da bizikoa, eta etenaldik izutituta berriz ere beste tanto bat abian da Agoizko toki ederren, sakearen ostean beste sake bat bideratuko dio ezker paretaren ingurura gainera Ane Mendiburuk Naro Agirreri, eta lehen da bizikoa jasoagatik bigarrena erantzun ezin da geratu da Naro Agirre zestoarra, 8 eta 4 beraz, Anek atzean amaitutako bigarren tantoa izan da azkenengoa. Hau ere ezker paretaren ingurura bideratua, Naroak jaso, honek ere jokaldi, orain ere jokaldi egin nahi izan du Jerak, Leire geraman, eta aurrera etorri da hone, ezker paretan barrena luze altuera handi xamarrarekin, eta gero txoko handejada egin du Jera Iturriagak, urruntzen Naro Agirre, eta atzetik aurrerako bidean pausoka hasi bada ere iritsi da, baina behar bezala jasotzeko ez astirik astirik eta ez tokirik izan hor gaizto zijoak iolako bestela ere. Bederatzi eta lau markagailuan, eta beste tanto bat jokoan. Konta dezagun tantoa, pilota mozte erabaki du Jerak, Oskozek bien tartera, Mendiburuk ezker paretaren ingururan, Naroak jaso, Jerari geiztotu egin zaio, baina ezker paretatik ongi atera du, eta pilotari altuera eman dio alaber. Hau ere ezkerrean Naroak, ezkerrez atera du bertatik Ane Mendiburu, bien tartera garrandiarekin Naroak, eta gero bikain eutxi eta kendu gainera Ane Mendiburuk hor altuera emateak batzuetan asko balio izaten du, eta horixe nahiko zuen Ane Mendiburuk, pilota eramateaz gain, baita Leire Oskozi gerazekioken sartzeko aukera oro ezerezean uztea ere, eta lortu du bere helburua. Tantoak jokoan jarraitzen du, baina ona etorri zaigu Maite Mofika, eta zerbait esan nahi zuela bagenekien, eta da zer kontatzen digun aurrera Maite nahi duzunean. Atxaldeon Unai, atxaldeon denoi. Pues bueno, difícil para nosotras el poder decir todo lo que quisiéramos, pero pues bueno, yo creo que la mayor demostración de ese cariño que tenemos todas por Naroa, pues es el cómo han salido aquí las pelotaris, cómo están jugando con esa fuerza que ella nos ha enseñado siempre, y pues eso, agradecerle también pues cómo ha estado, cómo confió desde el principio en A2 Pillota, que para nosotras pues eso no es una compañera y es más que una compañera y que una hermana, te iba a decir, porque bueno, lo que hemos vivido pues es auténtico. Desde los inicios ella estaba con nosotras, y pues bueno, esa pérdida pues la queremos manifestar aquí con ella, que desde el principio con la chapelqueta pues la llevamos con su foto. Ya se lo dijimos que no iba a poder competir con nosotras, pero que la llevaríamos a cada frontón como lo ha hecho durante estos 3 años, y que para nosotras pues eso, era el mandarle esas fuerzas para poder seguir peleando aquí. No ha podido ser, y nos ha dejado el testigo a nosotras para continuar, y yo creo que todas
estamos en eso, en que vamos a seguir adelante, no hemos parado los festivales, seguimos haciendo de fuerza corazón y a seguir. Aquí cada una de ellas pues sabrá lo que tiene dentro, pero por Naroa esto no va a parar, sino que va a seguir adelante con todo y eso, agradecer todas las muestras también de cariño que hemos tenido a Dos Pillota, a toda la gente que nos ha mandado sus mensajes y sus cosas. A la familia se lo hacemos llegar, pero para nosotras ha sido Naroa parte de nuestra familia, lo que siempre hemos dicho, y la seguiremos llevando. Así que eskerrik asko a todos y a seguir con la txapelketa. Eta gainera txiki-txikitatik hasi direnekin ere izan du harremana, entrenatzaile ere izan da Zumbilako pilota eskolan eta horrek esan nahi du guztiek hein handiagoan edo txikiagoan bera ezagutzen zutela eta guztio utzi digula arrasto eta samin handia. Sí, para todas es un palo muy grande, muy grande. Todas las pequeñas de la escuela pues bueno, han estado ahí años desde que empezamos en Aurtitz, pues sin saber cuántas niñas iban a llegar, de repente aparecieron 18 y allí estaba Naroa, siempre con esa ilusión, esa sonrisa que jamás ha perdido y la que nos ha dejado a nosotras y por la que vamos a seguir con todo adelante. Y es eso, desde las pequeñas a las mayores, pues bueno, esa persona, ¿no?, que ha sido y que se queda con nosotras para siempre. Eta berriz ere badazpada aipatuko dugu, komunikabideek esan dute asteburu honetan omenaldiren bat egingo ziola Ados Pilotak Naroari, bihotzean badaramagu, baina omenaldi nagusia eta eskertza nagusia Labriten izango da finalaren egunean martxoaren 29an alegia. Sí, medios de comunicación y gente, pues bueno, a veces igual sin saber, con buena intención, pero sin saber, pues se habla igual un poquito de más. Y nuestro homenaje va a ser el día 29, eso ya estaba más que claro desde que presentamos el campeonato, que para eso es lo que he dicho, que lleva su foto. Y haremos lo que se tenga que hacer, se hará allí, y como corresponde, pues bueno, el minuto de silencio en estos 3 jaialdis pues no va a faltar, y luego ya pues agradecer a cada ayuntamiento pues esa muestra y ese momento, ese minuto que también quieren compartir con nosotras por Naroa. Pues bueno, agradecérselo y es lo que vamos a hacer en estos 3 jaialdis. En Zumárraga, así como han dicho que habrá un homenaje, el homenaje es pues el reconocimiento que le quiere hacer el ayuntamiento, pero nuestro homenaje verdadero será el 29. Hori da, igandean Zumarragako udalak aipatu zuen, omenalditxo bat egin nahi diola, baina hori aipa dezagun hasieratik Zumarragako udalaren ekimenez antolatua dela, eta ez Ados Pilotarena, naiz eta Adosek egunero gaur bihar eta etzi izango duen minutuko isilune hori Naroa etxekolonearen omenez, baina hemen txapelketa azken unean sartzera doa, gauza asko erabakitzeko, baina hemen pilotazarago Naroa etxekolonea gogoan dugula mailarik onena beragatik eman behar da orain kantxan. Maite, badakigu ez dela erraza izango, baina zuek inolako zalantzari gabe horretan saiatuko zarete, falta zaizkizuen jaialdi guztietan, gaur bertan aldari zarete, eta gaur ez ezik baita gainerako guztietan ere. Así es, o sea, para todas es muy difícil el poder salir y dar ese nivel que tenemos, pero esa fuerza que Naroa nos ha dado y nos manda, y que siempre la tenemos con nosotras, pues a demostrarlo y a sacarlo. Porque todas están queriendo, o sea, es muy complicado el salir y mantenerte fríamente aquí en el frontón, pero es por nuestra etxeko. Hori da, etxekolonea gogoan dugu eta gogoan izango dugu, hemen hau ez da gaurkora bakarri mugatuko eta ez da txapelketa honetara ere. Bidean zeharra Ados Pilotak hainbat eta hainbaten laguntza izan du eta etxeko horretan zutabe nagusietako bat izan da, eta bihotzean jarraituko du txapelketa honen ondotik ere. Así es. Ona etorri zaigu Maite Mujika eta eskartzen diogu Naroa etxekoloneari egindako omenaldi txiki hau egin izanak, gero partida honen ostean pala partida bat ere izango da, eta horren bestez azkarra amaitu beharko dugu emankizuna, hemengo zabalaldeko setak eta berehala bildu beharko ditugu, elkarrizketarik ez dugu egingo, bestela ere ez dut uste, ez nuke esango egingo genukeenik egoera zurrunbilotsu honek guztio garrabatu baikaitu bete-betean ez ustean. Igandean aipatu genuen, Maili Barrokalek berak Naroari
animo mezuak eman zeizkiola esan dizuegu, gaur bertan ere nola hasieran ala bigarren partida hasi aurretik eta hemendik aurrera ere saiatuko gara. Bera gogoan hartzen eta animo handiak bidaltzen, hemendik ez dakit begirariko zaizkigun senideak, baina jaso bezate besarka da zinezkoa eta baita doluminik sentituenak ere, utxune handi hautzi baitigu bihotzean Naroa etxeko loneak, niri dagokidanagatik ere esan behar dut, behar bada enaizelani izango Naroa gehien ezagutu duen ados pilotako kidea, baina hasieratik beti izan da laguntzeko prest eta beti irribarre batekin erantzun dizkigu zalantza guztiak eta pilotan ere zer nolako jarrera abegitsua zuen, nik uste esana geratzen dela, pilota entrenatzaile eta pilotari bikaina izan da, naiz eta azken borroka horretan bukaeran arte 22. arte iristerik ez duen izan. Gaur goizko udalak hemen ere pantaila jarri du eta Zumarragakoak etzi omenaldi egingo dio beloki pilotalekuan, baina berriz ere esan dezagun Naroa zaitugula aztuko sekula eta gogoan hemendik aurrera ere izango zaituela ados pilotak. Hau esan da apurka gatozen partida ematen ari zaigunaren komentario lanetara, hor atzean jarri du pilota Leire Oskozek eta tantoa lortu du, 9. egin dute urdinek eta apurka partida ekartzen ari dira. Bi tantora besterik ez baitira jarri eta berriz ere aipatuko dut hemengo partida honetako estatistikak ere behar bada ez direla fidagarrienak izango, bateko eta besteko kontak eta galdu ere egin dugulako eta galdutxo dugulako. 9 eta 11 nolan nahi 26 minutu eta erdi dira partidari hasiera eman zaionetik eta bestelako bideo bat hartu du partidak, orain sartuago ikusten ditugu Leire eta Naroa eta markagailuan hurbilago egoteak ere salatzen du. Jarraitzen dutela leian eta ez dutela etxi eta orain ere eurak ari dira erasoan eta aurkariei musika dantzarazten eta Gera eta Ane bestelako zereginetan defentsa lanetan hain zuzen ere. Bien tartera gaizto jarri Leire, Kanek jaso, Naroa sartuko da orain jokoan, pilota ireki, Zabalaldetik bildu eta jokaldia Iturriagak, bikaina izan da hor Oskoz ezer egin gabe geratu da, jasotzen egin du da, makurtu da, baina pilota usaintzerik ere ez du izan, txoste egin du pilotak eta txoste egin arazteak berak are zailago bihurtu du berez jasotzeko zaila zateken pilotaka da eder hori, mozketa ez din dotoreago hori. 12 eta 9 berriz ere sake hartu dute gorriek. Kantxaren erdialdera sakea Jera Iturriagak, Naroak jaso. Bien tartera Jerak indartxu eta hanketara. Agirrek eutxi, beste sake bat Iturriagak, Naroak eraman. Jerak bien tartera, gaizto joan daiteke, Naroak altxa. Txokoan dejada Jerak. Leirek jaso, beste dejada bat, baina hau txapan izan da. Gainean balitz oso zaila zatekeen jasotzeko eta behar bada eramateko ere nahiko alanekin jarriko zituzken jokaldi on izan ziteken jokaldi horrek aurkariek, baina txapak azkenean bestaldera bideratu du tantoa, 10 eta 12 batzuetan hau Ainhoa Ruiz de Infantenen jokoaren gainean aipatu hori dugu, jokaldiak egintzalea dela eta askotan jokaldi franko egiteak arrisku hartzeko lizentzia eta beraz jokaldiren bat kanpora, txapara edo eta txapazpira joatekoa ere badakarrela berekin eta azken honetan, 10 eta 12 honetan gauza horixe bera pasazaio Jera Iturriaga Leitzarrari. 10 eta 12 eta berriz ere bi tantora jarri dira, beraz Leire Oskoz eta Naroa Agirre. Pilota atzean jarri du Jerak, 5 erditik Naroak jaso.
ezkerrez sartu da Ane Mendiburu behartuta eta atera ezker paretatik eta Naroak berak ere bai, Anek Zabalera Tornaroa eta pilota bildu. Iturriagak ireki, Oskozek bien tardera bildu eta gainera hanketara ere jokatu dio Aneri deseloso sentiaraztekin. Bien tartera Naroak berak atzetik aurrerako bidean hasi behar korrikaldi laburrean Anek berriz bere iruzpalau pauso aurrera egin behar. Hori ere jaso bien tartera berriz, baina prest zegoen eta ongi jaso du. Naroak ireki, bera kormabikoa, Zabalera doa, asko zabaleratu da, baina azkenerako jotzeko hastia izan du Leire. Oskozek oso zaila zen Zabaletik eta ahal izan duen jarreran jasotzea gainean izan delako eta horrek berez gainean izateak eta hain beste zabaleratzeak berez dakarrelako biltzeko zailtasun handiagoa eta kasu honetan horixe pasatzaio Leire Oskozia aleginduagatik ere pilota horri erantzun ezinik geratu baita. Erdi-erdiko sakea Jera Iturriagak, Naroak jaso. Neri baztertu zaio baina ekarri. Eta Oskozek hor dejadegin nahi izan du, baina ez zaio bat ere ongi eskuan sartu jokaldia. 14 eta 10. Eta beste tanto bat, bikote gorriarentzat 14. orotara. Eta apurka badoaz bidean aurrera. Eta honekin ez dugu esan nahi noski Oskoz eta Agirre txartu ari direnik eta partidaz kanpo geratzeko arriskua dutenik, baina Jera aurrean izateak azkeneko tejada hau izan da horren erakusle garbi. Aurkaria zehatz izatera eta askotan jarrera behartuetan ere jokaldiak egitera behartzen du eta azken hartan Leirek dejada fin egiterik ez du izan eta beste sake batekin lortu dute, sake gaizto batekin lortu dute 15. Mendiburuk eta Iturriagak eta bigarren aldiz etorri dira atxeden setera pilotariak Ismael Oskoz Leireren aitak deitu ostean gorrizari diren Jerarenetan eren joko bola da onari etena jarri asmotan eta lehen dabiziko etenaldia eskatu duten garaia ere zen txarra, bitantoz ziren atzetik orduan, baina dinamikak erabat egin ahal izan du etenaldiaren ostetik beti gora eta markagailuan parra egitea lortu dute orduan Oskozek eta Agirrek eta orain arte aurretik jartzeko aukerarik izan ez badute ere, 5 tanto ere gerta daiteke ezertarako ez izatea eta beraz aldeari eman diezaiokete buelta eta hemendik aurrera Jera Iturriagak askotan aipatu izan digun bezala burulan ere egin behar izango dute horretan laguntzaile izango zuten Botileroa Ismael eta hemendik aurrera lanean jarraitzea besterik ez dago, naiz eta jakin badakigun jokaldegile arriskutsu eta bereziki trebe bikaina dutela aurrean Jera Iturriaga eta honek aukera duen bakoitzean sartzeko birritan pentsatuko ez duela ere jakin badakigun arren beste tanto bat jokoan 15 eta 10 emaitzarekin markagailuan pilota jaitsi Agirrek Iturriagak zabaleratu, baina azkenean zabalera ere ez du bederatu kantxaren erdian geratu baita azkenerako pilota, naiz eta akaso Jeraren xedea zabalaldera ezker zeharraren bidez pilota irekitzea izan. Naroa datorratzetik aurrera irutarditik pilotari utxi besterik ezin izan dio egin eta bitarditik ero Jera Iturriagak atzean jarri du pilota, Naroak jaso eta Anek urrundik jokaldi egin nahi izan du azkenean indarra
Txertatu dio indarrandia gainera pilotari, baina kantxaren erdialdean geratu zaio. Osko zegatzera. Eta Mendiburuk berak ere bai, ez du ezer jakin Janek Leireren gainean, eta gauza bere esan daiteke Naroaren eta Geraren inguruan ere. Naroa gogotik ari baita saiatzen Gerari pilotarik etorrez dakion. Urrundik bada ere orain ikusi nolako jokaldia egin duen ikustea besterik ez dago. Erasokortasunean zenbateko minea egiteko gaitasuna duen konturatzeko aurretiaz konturatuak ezpaldi mazineten. Berriz ere atzera etorri da zenbait pauso, baina orain ere jokaldia zenun arte gorde eta ezkutuan izan ostean oso gaizto jarri. Txokoan dejada Arroa da eta horrek eman dio, behar bada Arroa izateak berak eman dio aukera iristeko Naroa Agirreri, orain ere aurrera pasa da eta honek jokaldia Zabalaldera bideratu du, Lurretik Gerak jaso, ezkertzearra abiadura handian eta frontisar dira, baina Zabalalderantz eta gero ezkerretik kantxaren erdialdera Leire Oskozek. Naroa atzera etortzen hasia da, ikusi baitu han Mendiburu prest zegoela, besoa luza egin eta pilota atzean jartzeko tuposta egin dute gura barik Jere Iturriagak eta Leire Oskozek, baina tantoak azkenerako jokoan jarraitzen du, ezkertzearra ireki Naroak, baina kanpoan izan da pilota, 16 eta 10, tantoa luze eta gogorzikoan, oso nekagarria ari zen izaten eta behar bada ezkerreratu zaion pilota hartan. Gainetik kentzeaz gainera arrisku handiegi ere hartu du Naroa Agirrek, baina horren eragilea ez da bukatu nahi izan, bukatu beharra eta tantoaren iraupen luzea eta gogortasuna baino. 16 eta 10. Naroak Leireri esan dio lanean jarraitu behar dutela nahita nahi ez, eta horretan segiko dute bukaerara bitarte. 22. Oraingoz 12 tanto falta badituzte ere. Sakearen ostean aurrera etorri dan eta berak jo du biterritik 3 lau ingurura, oinak 4 eta 3 laurdenean dituela jaso Naroa Agirre, gero bien tartera Jerak, Naroak eutxi, etzen bat ere erraza, txokoan utzi baina ere arroxa marra izan da. Honetar ere iritsi da Naroa, bien tartera luza jarri ezkerreratu da, baina ezkerrez edarki jaso du Leirek, eta orain tokiak alderantzikatuta dira, Agirre eta osko zatzetik aurrera etorri da Leire, baina zirrizta horrek zeraman abiadura zela medio jasotzeko oso zaila zen, eta zaila ezetik ezinezko ere gertatu da azkenerako. 17 eta 10, beste tanto on bat Jere Iturriagak, moztuta amaitutako 3. Eta 22. Gero eta tarte laburragoa Iturriaga Mendiburu bikotearentzat. Gaurko partida jokatu aurretik lehengo asteko puntuak zenbatu eta lehengo asteko puntuak zenbatu eta gero 3. dira sailkapenean Jera eta Ane, eta gaurko puntuarekin goiko lehia ez du jar daiteke, buruz ari naiz ezpaitakit orain zehazki nola dagoen sailkapena, baina horren berri bihar emango dizuegu. Tolosako partida nagusi hasi aurretik eta baita promozio mailakoaren gaineko informazioa jaialdiko lehen partida hasi aurretik ere, orain ere bien tarte da, baina atzealdera Jerak indarrandia ezarri dio pilotari eta horrek zailtasun ale handiagoa jarri dio Leireri eramaterako sasoian, eta azkenean eraman ezin da geratu da lantzeko aurrelaria Leire Oskoz, eta 18 eta 10 badoaz pixkanaka aurrera Iturriaga eta Mendiburu. Atera du sakea Jere Iturriaga, gauera ezkerparetara, aurrera etorri da Naroa, gerria sartu eta bigain eutxi dio Jerari. Aukera garbirik ez sorrarazteko moduan gainera. Aurrealdean orain izango du amua erasorako biziki gertu. Jerak ez du behar bada asmatu Leire bere tokitik aterarazteko baliagarria izan arren egin duen jokaldia. Bien tartera gaizto doan gioneri, baina jaso uartearrak, beheko jarreran
Pilota zabaldu airez, Leire Oskozek gero zabalean bertan utzi du eta Jera ganketara moztu dio Naroari pilota. Ederki eutsi dio, eta atzean jarri Naroak, atzeraka datorran baina jaso. Leire bien tartera, orain ere jokaldia. Anek jaso eta Naroak atzera ez dio behar beste gindarrik eman behar bada egin duen Keinoaren gatik. Iturriak atzera. Aurreak datorra Agirre eta gaizto azen pilota atera, berriz ere ezkerrera eta hau ere ez lehengoa baino asko zobea. Pilota zabaltzen hasi da Naroa, baina kanpora joan zaio azkenerako 19 eta 10. Garaipena 3 tantora, garaipena eta puntua 3 tantora besterik ez dute Iturriagak eta Mendiburuk. Eta orain atxeden setera zintzurra freskatzera etorri da Jera, pentsatu dute behar bada partida eten nahi ote zuten, baina ez freskagarriari trago egin eta berriz ere dator lanerako kantxara Leitzako aurrelaria. Iturriagak erdi-erdiko sakea, Naroak seitik jaso, eta kendu gainera hemen kentzeak ere asko balio du lehen esan dizugun moduan aurrean bi garrapakari ondirelako aurrelari bi hauek bereziki dira trebeak jokaldiak egiten, behar bada luzimendu askori gabe diardu Leire Oskozek, Jera Iturriagaren jokoak erabat itzalpean baitauka berak erakutxeta egin dezaken hori guztia. Jera Iturriagaren aurka jokatzea ez baita inondik inora zeregin arraza, orain ere biparetarekin nahastu ditu aurkariek, pilota zabalaldera bideratu eta baita tantoa lortu ere 20 eta 10 eta garaipena eta txapelketa honetako ondorengo puntua bit tantora besterik ez dute Leitzako aurrelariak eta Iruñerriko Uarteko atzelariak. Biparetaz Jerak egin duen bigarren tantoa izan da 20 eta 10. Sakera dator Leitzarra. Atera du sakea, ezker paretara gaizto doa, Naroak herria sartu bai eta bikain jaso gainera. Kentzeko bezain beste ez, Jerak moztu, Leirek gaizto zioan jaso eta gero banek atzera. Gainera etorri zaio Naroari parerat oso atzera egin behar izan ditu eta Jerak atzera bolea zeutxi eta jokaldirako aukera garbiskoak kendu gainera Jerari eta gero atzera. Naro Agirreperak. Hanek ere atzera eta baita Naroak ere atzelariak elgarrautsi nahian dabiltza luze-luzeanek eta ezkerrez Naroak ere bai atzeraka datorkira. Jokaldia egin nahi izan du hor bien tarteratera zaio azkenean pilota indarrandia goz eta ezker paretara gehiago bilduta ondoren Naroak. Txokoan bertan utzi du lagunak baino laburrago Leire Oskozek gero kantxaren erdira ireki du Mendiburuk, atzera Uartearrak, aire sartu da Naroa eta jokaldi egiten hasi ere eginda. Bolea Hanek eta gero atzeri gaurrera, gerria sartuta luze-luze, lauter dinguruan paratu Naroa Agirrek. Mendiburuk eutxi, Oskozek kantxaren erdi aldera atera du bere tokitik Jera, eraman nola nahi ere, txokoan barrena luze, Hanek jaso, baina Leirerentzat beste aukera garbi bat hor parea oso egin ditu atzera eta azkenean nik uste dejada azken unerarte gordena izanak eragin diola azkenean zalantza eta horrek ekarri duela eraberean baita zalantzarekin batera tantoa amaitzeko aukerarik etorri ez izana ere eta 21 eta 20 gaur ez da Leire Oskozten egunik onena izaten ari. Atzelarien lan sendoak eta Jeraren joko oldarkor eta benetan onak desaktibatuta baitute goitik behera alor gehienetan guztietan ez esatearren. Atera du bere gaurko azken sakea Jerak, Naroak jaso. Mendiburuk pilota ezkerreratu nahi izan du.
Ero berriz ere luze. Naroak eutxi, Jera sartuko da jokoan, bien tartera. Eskuina sartu da Naroa, gainera etorri zaio baina atera du. Jerak ezker zeharra eta zabaletik jokaldi egiten hasi da Leire, baina ez izan du eskua gorantzi eta Naroa etxekolonia izan du berriz ere Jera Iturriagak, 22 eta 10 amaitu da partida. Txapelketan ondorengo puntua lortu dute Iturriagak eta Mendiburuk, azkar errepasa ditzagun partidaren zenbakiak, Leirek egindako bat izan du batzean eta 3 galdu ditu. Naroak moztuta egindako bakarra eta 2 galdu ditu. Jerak egindu gehien, Ejadaz bat atzean 2 moztuta 3, biparetaz 2 eta baita bana sakez eta 2 entartera ere, eta pilota bakarra galdu du, eta katzean egindu bat, eta bat ere pilotari gaztu galdu. 54 minutu eta 10 segundoan gertatu dugu guztia, eta azken emaitza 22 eta 10rekoa izan da Jera Iturriagaren eta Mendibururen alde. Hauxe izan da gaurko Agoizko jaialdiko lehen 2 partidek eman duten guztia. Ondorengo partida txapelketa honen ondorengo jardunaldia bihar eguerdian izango da Tolosako Beotibar pilotalekuan, eta bertan maila bietako partidak izango ditugu berriz ere. Lehendabizi promozio baian, Ireidiri Artek eta Janire Sotilek ordezko lanetan ariko den, Malen La Madrizen ordezko lanetan ariko den Maria Cresporen eta Alejandra Perezen aurka jokatuko dute, promozio mailako partidan esan bezala, eta lehen mailan gero, gaurko irabazleak Iturriagak eta Mendiburuk, Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika izango dituzte aurkari, jarraian partida, 3. partida bateri izango bemengo jaialdiak, palakoa, baina hori ez dugu emango eta pilotariak berotzera atera direnez, agurtu beharrean gara, lehen ezertarako tarterik ez bait daukagu. Besterik ez pilota zaldeok, plazer baduzue bihar eguerdian, Tolosatik izango dugu berriz elkarren berri. Berotzera atera direla eta kontua gazkar esaten ari ginen, baina tira gaurko garaipenarekin eta puntuarekin sailkapenean gora egingo dute Jera Iturriagak eta Mendiburuk, baina esan bezala bihar izango dute lider diren Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak beste partida jokatuta, eta bihartik aurrera behar bada ondorio garbiagoak ateratzen ere hasiko gara. Lehen ere azkar esan dizuegu, baina berriz ere gogoraraztea ez da txarra izango. Bihar izango duela txapelketa honek ondorengo partida, eta bertan ze kombinazio izango den berehala aipatuko dizuegu, ezkenekien pilotariek etorri behar zutenik eta badatoz bertara. Egingo ditugu azkenean, ezkenek presaka gabiltzatenak eta pita. Elkarrezketak ere egingo ditugu azkenean, hemen ditugu garaiak, neskak, gaur partidak berak baino gehiago beste zerbaitek zuen garrantzia, eta ikusi dugu hasieratik minutuko isilun horrekin, minutu horrekin gogoan izan dugula Naroa etxekolonea, eta partidan zehar ere demostratu duzuela, bera gogoan izango duzuela hemendik aurrera ere. Bai, alaxe da ez. Nik uste, hoxe, gaurko eunen Naroa bera dela denak burun daukeuna. Oso gorra izan da horreatea eta pilotan jokatzea, baina Naroak aldi bere badauke zerbait ez, eta da transmititzen duen energia, niri barru-barrutik betetzen hau, sekulako energia ematen dit, berak dena etapa guzti eramandu modun, pilotan bertan erakusten zuen indar hori, gaur denak etorri zaizkit, eta nik uste gaur beregatik aneketanik partidu oso nahi jokatu dula. Partida ona jokatu duzu eta puntuarekin ere gora begira jarri zarete, bihar 7. baina puntuko buru onarekin zarete sailkapenean. Bai, hori da ez, guretzat gaurkoa garrantzitsua zen. Aste latza izan da, baina 3 partidu dauzkeu. Bat tira azten astek konfiantza emango diut, eta guretzat garrantzitsua zen gaurkoa. Asteburu luzea duzu aurretik, zure kezka ere batzen azkoitian esan zen idan ez eskuak ongi errekuperatzea, gaurko partida gogorra izan da, baina biharko aitzakiarik ez duzu izango. Ez du, gainera gaur irabazita, Jerak esan duen bezala, konfiantza puntu hori lortu dugu, eta nik uste du Kristo laguntza izango dela hurrengo partidotan puntuak ere lortzeko.
Bihar ez etzi partida gogorrak, bihar bertan Natale Aranburu eta Maite Mujika zain Tolosan. Bai, badakigu joan den asteko partidotik zaila patuko digutela, baina ez dugu beldurrik eta gogokin ibiliko gara. Eta biharren Aroa Etxekolonea izango duzue gogoan eta berari eskainiko diozue partida ere. Hori da, txapelketa guztia beretzat, tanto guztik ere, eta beregatik dena. Hala izan dadila, eskerrik asko neskak. Hauexek bi irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Neskak etzen erraza hala jokatzea, gaur partidak baino beste zerbaitek izan du garrantzia, aste gogorra izan da dos pilotarentzat, baina saiatu zarete eta nik uste Naroak dagoen tokitik begira izango dugun horrek beteko duela. Naroa beteko duela gaur eman duzuen mailak eta bera gogoan duzuela hasieratik geratu da garbi, Leire. Bai, hori da, lehenbiz hasi gara bastante ongi, baina gero remontatu digute eta korta uni sartu digute eta hola izan da. Zu utzi zaituzte jokoz kanpo behar bada gehien jeraren joko oldarkorrari uste ere ez da erraza eta aurrean behartuta sartu behar izan duzu askotan, jerak ere erabakitasunez sartzera behartzen zaituztetelako, behartzen zaituztelako. Bai, jeratan oso ongi gaitu dire, jera haunitz ni pareta indizkit eta ezin izan dutela man. Eta Naroa aurrean jere izateak berak, zeu altuera handiegoarekin jokatzera eraman zaitu, bilatu duzu, bera deserro sentiaraztea, baina gaur bikan jokatu du eta ezer askorik egiteko aukerarik ez duzu izan. Bai, gaur egia izan beste bikotia gumaino gehiago izan da. Azpitikan gumaino gehiago ibiltze zuen pelota eta gu pixkat defentsa lanetan gehiago ibilia. Eta bueno, lehen esan dezuna Naroan adira nik uste azte hau ez ezik betia gaula oso presente. Txapelketa hau, de hecho, behai eskenitakoa da, bere argazkia da emate dugu partida guztita. Oso presenteak hau, ez azte honetan bakarri baizik eta beti, da lehen hori bai, hau guztiakin azia horretik ane bai, bere alaitasuna eta behakin danai arra jotzen da ibiltze ginen bilok. Da, bueno, nik uste azte honetan bai, familiai bezarka da handi bat, oso gorra izan dira azkenengo hilabete hauek, bai familiantza bai denontzat, bai pelotazarientzat, eta bueno, nik uste animo handi bat. Bere omenez lanean jarraitzea geratzen da. Bai, bueno, txapelketa honetan egile esan ez gabiltza oso fin, gaurkoan ez dugu lortu puntua, ikusi berremendik aurre. Beste 3 partidak geratzen zizkizue eta horietan dena ematera joango zarete beti bezala. Bai, nik uste beti atatzea la kantxa dena ematea. Ja, aukerak gutxitzen ez eskigu hor kaleatuak ez izateko. Baina, bueno, gehatzean txapelketaz disfrutatzen zaiateko da. Ederki baneskak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Nahasmendu ere izan dugu bukaeran elkarrizketak non egingo genituen ezkenekielako, baina tira, azkenean atzealdean atondu digute horretarako tokia eta elkarrizketak eginda eta berriz ere nekatu ere egingo genuen bakarne bat, baina esan beharrekoa da Naroa Etxekolonea gogoan dugula, gaurko jaialdia ere pasa da, 3. partida bat ere izango du, baina guk ez dugu eskainiko eta hortaz biharko jaialdira begira geratuko gara eta horretara begira jarriko gara, bihar jada sailkapenak eta errepasatu beharreko kontu guztiak zuzen eta zehatz ekarriko dizkizuegu pilotazaleok, baina bihar gogoratu berriz ere gaurko bikoteetako bat ikusiko dugula lanean, La Madrid eta Perez, baina han ere promozio mailako bikote titular horretan ere izango da aldaketaren bat, Malen La Madridek ez baitu jokatzerik izango, bere ordez gaur hemen agoitzen aritu den Maria Crespok jokatuko du Alejandra Perezekin batera, eta aurkari Ireide Iriarte eta Janire Sotil izango dituzte, puntu garrantzitsua izango da bi bikoteentzat, ez dakit aukerari gabe diren Iriarte eta Sotil bihar sailkapenari erreparatuta jakingo dugu hori nola nahi ere asko zehatzago, eta bigarren partidan berriz, gaurko garaileak ikusiko ditugu batetik, bosgarren partida izan duten okerrezuan naiz ez, gaur 6. partida izan duten Jera Iturriaga eta han Mendiburu ikusiko ditugu batetik, Natale Aranbururen eta Maite Mugikaren aurka, eta han ere antzeko zerbait esan daiteke, Natalek eta Maitek puntu garrantzitsua dute, aurreko 2 asteetan puntuak galdu dituzte, gutxigatik izan bada ere, naiz eta ondo jokatu irabazterik ez dute izan Otxandion eta Azkoitian, eta biharko puntua garrantzitsua da oso, Aranburu Mugika bikotearentzat, eta bihar ere gaur bezala Naroa Etxekolonea izango dugu gogoan eta minutua gordeko dugu bere oroimenez jaialdia hasi aurretik, baina berriz ere aipa dezagun omenaldi nagusia finalean egingo diegula txapelketa guztian zehar hemengo kartel honek erakusten duenagatik
bere alde ari gara jokatzen, bera eduki nahi izan du presente hasieratik abendutik ona ados pilotak, eta ari gara izaten, eta une zaila hauetan ere izango dugu nola biharrala ezi, naiz eta omenaldi nagusia jada argi uzteko finalaren egunean Iruñeko Labriten izango den martxoaren 29an. Besterik ez beraz pilotazaleok agoizik, plazer baduzue, bihar eguerdian izango dugu Tolosatik elkarren berri, 11:30 inguruan hasita. Besterik ez, plazer baduzue, bihar goizer arte. Ondo izan, arratsalde on agoizik.